Burujabetzaren hildo horretatik sorturen hirugarren kongresuan herri gaia ponentzia eren alde agertu zen egortu ziren kideak. Zen nolako norabidea jarraituko du alderdiak honezkero? Bueno, gure ustez, pandemiak batetik nabarmen utzi ditu, ez? Lehen aipatu dudan sistema sozial eta ekonomiko horren utxuneak, bidegabekeriak, injustiziak, ez? Eta bestetik nabarmen utzi du ere burujabetzaren beharra, edo bestela esan da, ez? Burujabetza falta izateak zein ondorio dakartzan, ez? Pandemian zehar erabaki guztiak estatuek hartu dituztelako, estatu azpiko errealitateek nolabait apenas, ez? Erabaki ahal izan dutelako, ez? Beraz, bueno, gure ustez, ez? Egoera horrek zera jartzen gaitu, ez? Aipatu bezala, bueno, erroko, ez? Aldaketa baten beharrean, ez? Gure ustez, batetik, zibilizazio berri baterantz, ez? Joan behar dugu, ikusia dagoelako, ez? Bueno, eredu sozial eta ekonomiko horrek, ez? Kapitalismoak, eta bere egungo aldaera horrek, ez? Neoliberalismoak, auzitan jarri dituela, pitzatzen ari dela, nolabait, bizitzaren, ez? Oinarri materialak, beraiek, eta bestetik behar dugu, ez? Esan bezala burujabetza bat, behar dugu estatu propio bat, estatu independente bat, bestelako eredu sozial eta ekonomiko bat eraiki ahal izateko, ez? Gure ustez beraz, hor dago erronka, horretarantz bideratuko ditugu indar guztiak, eta bide horretan guk, bueno, ba, lau egiteko nagusi, ez? Nonbait, bueno, zerrendatzen dugu, ez? Batetik, gure ustez, herri honetan behar da abiarazi, behar da martxan jarri duela 60 urteko, bueno, nolabait, berpizkunde, ez, kultural, nazional, komunitario horren moduko alako berpizkunde berri bat, ez, bulkada nazional, komunitario berri bat, ez. Batetik, uka ezina delako, bueno, subiranismoa, eta zehazkiago, ezkerreko subiranismoa indartze bidean dela, baina uka ezina da ere, ez, aspaldi honetan, bueno, ba, nazio pulsua, ez, Euskal Herriaren ideia behar bada zertxo gait, ez, lausotu dela. Beraz, bulkada hori jarri beharra dago martxan, ez. Bigarrenik, gure ustez, datozen hilabete urteetan Euskal Herria lotu behar zaio Europan une honetan martxan den olatu subiranista, autodeterminista horretara. Hirugarrenik, gure ustez, funtsezkoa da ere herri mugimenduak, nolabait aldarri emantzipatzaileak, ez, askatzaileak indartzea, ahal bait gehien indartzea gainera, kalean, mobilizazioetan, azken batean horiek guztiek aldaketarako baldintzak, ez, ereiten dituztelako edo sortzen dituztelako, laguntzen dutelako, nolabait indarrarremana aldatzen, eta laugarrenik, gure ustez, laugarren erronka edo egitekoa da, Euskal Herria bildu eta Euskal Herria bai indartzea, ez, horiek ditugu lako, bueno, ezkerreko independentistok, nolabait tresna nagusi boterea, ez, eskuratu, boterea eraldatu eta boterea azken batean herri honen eta herri honetako gehiengo sozialen nolabait herri eta langile sektoreen interesen zerbitzura jartzeko, ez. Hoiek dira nahi baduzu gure erronka, datozen hori hilabete eta urteetan jorratuko ditugunak.